Mike Bidart izeneko amerikar bat gonbidatu dugu. Ez da etorri zaharra, ez da Euskal Herrian izan zaharra, baina data hauetan ezinezko zuen, hemen izatea, bazituen zenbait epaiketa, baina hori esan zigun, nik joaterik ez dut, baina zegoek etortzen bazarete, gustura hartuko zaituztet. Eta halaxe egin genuen, abuztuaren bukaeran, irailaren hasieran, han izan ginen. Mike abokatua da. Ez edozein moduzko abokatua. Kaliforniako, eta badakizue Kalifornia zer den, Kaliforniako abokaturik ezagunenetako eta garrantzitsuenetako bat da. Emaztea ere Kaliforniarra du, biak dira Kalifornian jaioak. Ama ere han jaioa zuten biek. Aita, bien kasuan Euskal Herritik Nafarroa Beheretik joana. Maiken aita, Nafarroa Behereko herri txiki batetik, Ibarlatik joan zen Kaliforniara. Etzekien hor bada Gorka Kennerrek kantatzen duen kantu bat, eskuara baizik etzakiten aiek. Maiken aitak etzekien euskara baizik. Etzekien frantsesik, etzekien espainolik, etzekien hitz bat ingelesez, baina lanean bazekien. Eta lanerako gogoa bazuen, eta halaxe joan zen. 32 behi jesten zituen, beste nagusi batenak, eskuz egunean 2 aldiz. 7 urteren buruan erosi zituen bere behiak. Alegia, Mike, behi artean hazitako pertsona da. Gaur egun, 74 urte egin berri ditu Mike Bidartek, eta lotura horri eutsi egiten dio. Sortetxean hartu gintuen. Estatu Batuetara, Kaliforniara etorri gara, Txino izeneko herrira, hemen sortua baita, Txinon herri honetan eta etxe honetan bertan, Loyola izeneko etxean sortua da, Mike Bidart Lasa. Mike, eskerrik asko zuen etxean hartzeagatik. Esker zure. Hemen sortua zarazu. Bai. Txinoko Loyola etxean, gero ezarri zenion izen hori, etxe honi. Aita Euskal Herritik, Baxe Nafarroako Ibarla herritik etorria, eta ama Amerikan sortua. Baina errotik euskalduna. Gure ama hemen sortia zen, hemetik eta 10 minuten bidean, aita aldude premunduenekoa eta ama erratzu iputxainekoa. Aita Ibarla Loyolakoa. Zu ezkondu zinen, hemengo beste euskaldun jatorriko Andre batekin, Janet Bikarirekin, hark ere aita Euskal Herritik etorria, ama hemen sortua, zure antzeko familia zen, alde horretatik. Seme-alabak izan dituzue, John eta Andrea, eta halako batean, semeak esan zizun, aita nik ez dut unibertsitatera joan nahi, nik behiekin lan egin nahi dut. Bueno, hola gertatu zen, eskola egin zuen unibertsitate sartu zen, nik ordukotz berak 14 urte zituelaik, nik berriz erosi nintin behiak. Eta 89an. John sortia da hito eta 15an. 14 urte zituen. Nik behiak erosi nintuen. Zuk abokatua zinen ordurako, lanean ari zinen, arrakasta zenuen zure lanean? Bani lan, 15 urte hartan, jadanik ari nintzen abokat lanean. Eta nola zerosi zen dituen behiak? Ez dakit, zeren egiazki gazte ginelaik, gure anaiak gehiago gustu bazen behiekin, nik baino, gehiago okupatzen zen behiez, nik baino. Eta iziarri hona zen anaia kahalekin eta eskolan baizu kahalekin ikastea. Ni akordeona jotzen, eta orduan eta bera ez dakit, metoz sortzetik behiekin eta nahi nintuen behiak. Eta erosi eta semeak gustua hartu.
joan zen halere unibertsitatean Loyolan ibilia da John. Eta bena 2 urte eginta, Hemengo Kaliforniako Los Angelesan, Los Angelesko bai, unibertsitatea. Jesuita unibertsitate bat. Eta gero, 2 urte eginta, pixkat, banakien ez zela gustura, pixkat nola guk aburritia erraiten du. Aspertua zen. Ez zuen motivaziorik. Eta erratzen nahi zela urtean hartu letxeria. Orduko zautzen zin bere emaztegaia, Etxeberria, Rosemary, eta haren familia, Paulo, eta bere anaiak letxerian ziren hemen. Eta horien hen kontra hainiz ikasi zuen, Pauloekin eta horiekin, behiekin. Eta gustu hartu, berriz gero intzuen, finitu zuen bere unibertsitatea. Dena egina du, lortu zuen, bere degree hemen erraitu da. Baina gero, hori inorduko, hogeita 2 urte inorduko letxerian ari zen bakarrik. Beraz, aita behi eztera etorri zen, besterentzat, gero bere behiak erosi zituen, ama galdu zenuten, behiak saldu, baina halako batean zuk berriz ere erostea pentsatu zenuen, eta semeak horretan lan egin nahi zuela. Eta horretan segitzen du, eta azkarki. Orain, berea da negozioa. Bai, hori da, eta bere arreba, Andrea eskolan ere ibili zen ura, eta baizu, harrik bere bide hartu du haurrekin eskola maite, ez dakit nola erraiten eskolaz. Haur bereziekin, irakaskuntza berezian, Down sindromea duten haurrekin, eta agitzen da alaba irakasle, errentza, maistra. Eta hori iten du, eta gero eskualdun kantuak eta hori dena segitu ditu gaineko puntan Andreak, eta maite du. Kantuan ere Noka taldean, Noka irukoan diskoren bat edo beste atera dute, eta Bidart aita labok ere atera duzue diskoren bat. Eta horretzapenak izaiteko gure aitekin eta amekin ikasi kantu xaharrak eta segitutu eta Andreak eta guretako placer da. Pero gero John hemen txinon hasi zen bagintuen lekuak hemen txinon behideizteko eta hementik gero 2003an joan zen Bakersfieldera bere behiekin eta geroztik Bakersfielden leku berria han egin ginuen eta geroztik handa. 94. urtean, ni lehenbiziko aldiz txinora etorri nintzenean, ganadburuak, haziendak gehiago ziren txinon, pertsonak baino. Gehiena izan da, txinoko historia erresa da konprentzia. Leheno bazen behiak Los Angeles County eta Artesia herrian, Cypress, Bellflower, Norwalk herri hoitan. Itxasore urbil, iziarri leku onazen behienako hemen maino fresko hau zen, denbora onazen behientzat. Baina gero etxeak sartu ziren eta etzen gehiago posible behiekin jota. 19 hasi ziren horgo letxeroak txinorat etorzen. Hemengo lur zabalat ziren eta holandesak ziren hamarrakai behazia, baina portugesak, azorekoak eta holandesak. Dena babatia sartu ziren unat. 19 eta hirutu eta hamar artean kristuena sartu zen. Eta gero baziren gehienik hemen 4 egun letxeria txinor. 4 egun letxeria Txino eta koronan eta bakotxeak bana beste 500 behiekin. Ordean urbil 200.000 behi izan dira. Gero, Los Angeles hainbeste azida, txino ere irentsi du, kasik, eta etxegintzarako saldu behar izan dituzue lur horiek. Ez dira dena, baditugu ono hemen, baina halere, letxerienako etzen gehiago lekurik, etzen sobera behizen, etzen aski bazka, eta hemengo bazkak ekartzen ziuzten letxerienako Imperial Balletik, Mexikoko junta onduan alfalfa leku handia badira, Colorado ibaieko urekin hasten direnak alfalfak. Baina dena kanpotik ekarri behar zen bazka eta gario zen, garresti zen. Eta beraz, erabaki zenuten, Gionek behitegiaren ardura hartu zuenean, erabaki zenuten, hemendik Bakersfieldera joatea. Eta orain, nola da, Loyola
deitzen da, edo Bidart. Bidart Dairy, yeah. Bidart behitegia, esnetegia, eta ura ere ezagutu behar dugu, Maik. Zenbat dugu, 2 ordu terdi bidean, otoz? 2 ordu. Bueno, ura ere ezagutu behar dugu. Ezagutuko dugu berehala behitegi hori, baina aurretik beste historiatxo bat ere kontatu nahi dizuet. Mike eta Janeten izaera, espiritua, inola, Kaliforniarrak dira, bai? Eta harro daude, beraien Amerikar izateaz. Baina aldi berean, haien espiritua eta izaera ezin da ulertu Euskal Herriarekin, Euskararekin, musikarekin, pilotarekin, gure kulturarekin duten harremana ulertzeko ahaleginik egin gabe. Begira, bada historio biziki polit bat. Maikek etxean bertan, Maikek eta Janetek pilota plaza bat dute, ezkerpareta bat. Ezkerpareta altuera bateraino, gero sarea gogor lotua, eta arkere guzten du pilotan jokatzen, eta aurretik Zentro Basko izeneko jatetxe bat badutean, Txinon, eta ura da hango euskaldunen topagune. Nik ezagutu ditut irlandesak, etxetik hurbileneko taberna Zentro Basko zutenak, eta irlandesak, eta gero Amerikara joanak, eta musean euskaraz. 5 gehiago, bai, ez, paso. Eta han elkartzen ziren, eta elkartzen dira oraindik ere Txinoko euskaldunak, eta han badute pilota plaza bat, plaza libre bat. Han aritzen ziren, baina beti bazuten hango euskaldunek ezkerpareta baten ametsa, trinkete baten ametsa, eta halako batean izerdi patxetan han saio bat egin eta gero, hantxe ziren Maik Bidart eta Javier Rapezetx, orain dela gutxi hilden euskaldun bat, garaztarra, eta ez diagu sekula izanen hemen ezkerparetarik eta trinketerik, eta Javier Rapezetxek esan zion Maiki, Maik, ik ezkerpareta iten baduk, nik trinketea inen diat. Eta, egia? Ba, ik ezkerpareta iten baduk, nik trinketea inen diat. Elkarri bosteko eman zioten, bai egin ere. Maikek bere bizilekuan egin zuen ezkerpareta polit bat, eta Xabier Rapezetx joan zen Donibane Garazira, Donibane Garaziko herriko etxean, udaletxean lortu zituen garat trinkete zaharraren planoak, eta neurri berbereko trinkete bat eraiki zuen Txinon. Guk gure bailaran, Urola bailaran trinkete bat bera ez dugu, han Txinon, baute plaza librea, baute ezkerpareta, baute trinketea. Beno, Maiken ezkerparetaren ondoan, jardin, hain ondo zainduetako jardin horretan, egin dugu beste hitzaspertutxo bat. Hemen gaude Bidart Bikaritarren etxean, 1979 geroztik hemen bizi zarete, Maik. Bai. Eta orduan pilotan aritzen zineten, Zentro Baskoko pilota plaza makur hartan. Guretako polita zen, guk hor ikasi dugun puxka hura. Baina beti bazinuten beste pilotaleku baten ametsa. Eta halako batean, bi lagunek elkarri bosteko eman eta zer erabaki zenuten. Bueno, nik aintzinetik, banin zenbait urtez idei hori nahi nuela Txinon eta beste ezkerpatat ikusi baizu, beste kantxa erraiten genako hortaz aparte. Eta hasi nintzen, aipatzen hemengo eskoldunak, gure aitamen launak, ni baino zaharreko gizonak, Euskal Herritik natzienak, bera nik kipitik zautzen nintinak. Eta pixkat idei hortan hasi ginen, eta behar ginela sosa bildu, eta elgarren artean eginen ginela ahalez publikoko leku batean. Herriaekin ere mintzatu ginen, Txinoko herriaekin. Eta gure aita jakin zilaik, nik bere launer eta gure familiko launer
sosa galdetzen nuela, gauz horren iteko aita samurtu zen. Etzen konten. Ez zitzaio gustatu. Ez. Gu sosa biltzen? Ezin nahi entzun, deia jadanik besteek onartu zuten, nahi zuten zerbait egin, gure lanbenako aita. Hiri errain da dute, bazen gizon bat, izenek ez du aipatuko, deitzen zutena Buhami Xuria. Eta Hijito Xuria. hiri errain da dute Buhami Haundia. Orduen utzinen ideia aita errespetatu nien, eta orduen guaun etxean eginen, eta gure launa, Xavier Apesech, Baxena Bartara laun haundia, eta jarri bazin ideia, donian garaziko trinketain negurri beretan iteko trinket bat. Orduan, nik atxemanin hemengo guk kontratista erraiten duguna mexikano bat, gure laun bat, eta ona zena, eta jarri guria intzin, 81 batean, eta gero Xavierren trinketan. Elkarri bosteko eman zenioten, eta zuk trinketea egiten bauzu, nik eginen dut ezkerpareta, eta hala egin zinuten. Eta geroztik, zenbat saio egin dituzuen hemen, zenbat izerdi atera duzuen. Guretako plazer haundi izan zen. Eta ez bakarri pilotainako orduan eskuz eginen, eta bazien hantik min eskoldunak hemen sortu gutiz ari ziren, bena batzu baziren, eta elgarzen ginen eskuz pilotan hartzeko, eta gero berantau, nik 52 urtetan utzinin eskuz eta palantxan hasi ginen palagoman. Eta hortaz aparte, iten gintin bitzarrak eta hemengo herriko politikain dako gure launen zerak hemen iten iten. Eta gure semian esteiak hemen egin, Pampila Duskantuz. Maik, hor zuen pilota plaza honen aurreko horman, ageri dira Estatu Batuetako bandera eta ikurrina. Horrek nolabait erakusten du zure nortasuna, zure sentimendua zer den? Bueno, gu txipitik hainiz amerikano lagunerra erraiten dut, niretako berdin izan zela hemen sortu izan edo eskolerrien sortu izan zeren gure etxean, etzen beste aipatzen egun saindu guziz, apairu guzitan gure aita mintzo zen eskolerri zerbait gizetan, edo jendean nuntik hemengo eskoldun bat nungua zen, ze etxekoa zen, noiz nina zen, ze lan intzuen, beti eskolerria aipatzen. Ez baitzakiten beste. Maik, nik aspalditxo ezagutu zintudan, 30 urte pasatu dira, 1994an, eta gu ona etorri ginen, bertsotarako Estatu Batuetan hau bezalako lekurik ez omentzela eta. Eta etorri ginen, eta hala zen, leku ederra zen hau. Bertsolariontzat leku ederra zen. Euskaldun asko ziren, bertsoa zertzen bazekitenak edo estimatzen zutenak eta bertsoekin gozatzen zutenak. 30 urte pasatu dira eta lehen belaunaldiko euskaldun haiek gehienak hilak dira edo oso zahartuak eta belaunaldi berriek euskal zain hori asko galdu dute. Gure gazte denbora hemen etxean eskolaz eginen. Joiten ginelaik herrirat, ez ginen hainiz joiten, baina Zentro Basko gaur ere horre izan gira, Zentro Baskon berroian inazen. Horren, ni sortu baino 10 urte lehena. Eta hor egin zuenak itxasuarra zen, Jean-Baptiste Robidart. Eta hor egin zuen Zentro Basko. Orduan, jatetxe hortan, restaurant hortan, joiten zen eskoldunak. Orduan, hemetik etxetik joan eskolaz mintzo, horra joan denak eskoldunatzien. Eta baizen aniz eskoldun orduan hante ginek eta hemen arzain edo beide izten aizenek. Orduan, gure bizi guzia eskoldunen artean zen, eta ziren gizonak hante ginak denak ziren ni baino 20 urte zaharro edo, bena gero hek ziren gure lagun hurbilenak. Gure aitamen launat ziren, hanti gina gure aitamak baizu
hemen lagundu ziuzten, hemengo zera atxemaiten Ameriketako ametsa, eta gero gure launatzien, eta guai dut guretzako txarra da zeren gure laun guziak hori guai antxu dena hila dira. Eta bilakaera horren hitz gogorra da, eta ez pena ematen dit hau erabili beharrak, baina gainbehera horren adierazgarri da, zure ezkerpareta hemen da, eta hemen egonen da, baina Javier Rapezetxek zuri bostekoa eman eta eraikiarazi zuen txinoko trinketea, Xavier hiltzen, Xavier Rapezetx hiltzen, eta haren ondorengoek saldu dituzte lur horiek, eta trinkete hori laister eraitsiko dute. Hemengo txinoko festetan izango da, azken pilota partida. Hala irudi du, eta 2017 hiltzen Xavier, eta geroztik trinketa hor da, eta batzuek erabiltzen dute benaguti. Eta guk ere egin ginuelaik, ez ginen pentsatzen eumate zahartuko ginela, eta ez ginuela gehiago erabiltzen ahalko, zera pareton hor da, baina gure hankak zahartu dira. Pena da, eta guai bihar hori txinoko festa hortan eta izan dira partidak, iparraldetik trinketistek heldu dira, onak pilotariak, baina iduriz hori da azken partida izanen. Nik zuri esker ikasiak baditut, bat baino gehiago. Esate baterako, zuri esker ikasi nuen, zoin egunetan den Garuzen merkatu. Oba, nola da hori, Maik? Hortziraletan duzu Garuzen merkatu, ene maite polita hanuen kausitu, poit bat galdegin eron, txapela eskian, biga eman zauztadan, nigarra begian, gero galdegin eron, nigarre zer duzu, hola xangrinatzeko, sujetik ez duzu, arra postu mantzautan, zu haurek dakizu, ene niner ororen, sujetaz irazu, hala denaz geroztik, ez egin nigarrik, ez daite arrosarik, elorri gaberik, zu hola penaturik, urriki baitut nik, plazer duzuna duzu, eginen nitarik. Telefonoz ere noiz nahi aritzen gara ordu erdian kantuan. Bueno, Kaliforniara enaiz bakarrik joan, seme nagusiarekin joan naiz, izan ere gu joan garen honetan, txinoko euskal festa, euskal piknika deitzen diotena zuten, eta bueno, gure semea bertxotan ari da, bakarrematek esango zuen, hi ez alintzen ba erretiratu, eta bai, ni erretiratu nintzen, baina Europan bakarrik. Eta txinoko festetan, han aritu gara bertxotan aita semeok. Meza apaiz bidaniar batek eman zuen, Antton Egigurenek. Pilotariak eta kantariak iparraldetik eraman zituzten. Hemendik, Euskal Herritik 10.000 kilometrora, baina euskara, kantua, pilota, musika, horiek denak izan ditugu. Horri eustea ez da batere erraza, Maikek eta Janetek seme alabak dituzte, Jon eta Andrea. Andrea ere harrapatu nuen, pixka bat kanturako. Andrearen semea Xanti, 18 urteko mutikoarekin ere bi hitz egin nituen. Xanti, Maiken eta Janeten biloba da, 5. belaunaldiko euskalduna da, Estatu Batuetan. Los Angeles
ondo-ondoan. Gainera, hauen etxea Los Angeles erdigunetik ordu betera dago. Eta 5. belaunaldiko mutikoa ere euskaraz ari da. Hor bada zerbaiten zaina, zerbaiten zuztarra. Euskal Festa horretako irudi batzuk ere erakutsi nahi dizkizuegu. Hemen bistan da indartsu dela, eskualdunaren oskola, iraun soilik ez segitu dezan, behar da izan axola. Haize zakarrak mugitzen ditu, adarrak ez dakit nola, bainan sustraiak sendo direno, ez da eroriko arbola. Jon Izurtza da, jaun hau, Jon, Espainiako ezaguna. Bueno, ez dakienarentzat zu euskalduna zara? Bueno, asteburu hontan bai. Asteburu hontan bai. Astean zehar amerikanoa izan behar, lanerako, baina asteburuetan euskaldun. Bueno, zu hemen jaioa zara, emaztea ere bai. Bueno, jaio Boise idan, Bai, beste herrian, Boise, bai. baina hemen txinon bizi nintzen 27 urte. Eta zertan egiten duzu lan? Bueno, momentoz lanian egiten dut Boise State University, Boisen, eta bai Eliza, bi lekutan. Euskaldunak Euskal Herritik etorri zirenean, behi jestera eta hartzaintzara eta etorri ziren gehien bat, orain gauzak aldatu dira eta hurrengo belaunaldiak beste gai batzuetan ari zarete. Lehen denak ziren hartzaileak. Bueno, baina hemen txinon, zuk esan zenun bezala, hemen letxeria anitz ziren. Gehienak orain hemendik atera dira, zeren nola Los Angelesetik gertu dara. Ez dago lekurik behierako. Hemengoak esaten dute usai hori kendu behar dugula. Eta Jon, esaguzu, Euskaldungoak badu etorkizunik hemen, espiritu hori atxikiko duzue? Bai. Bueno, batzuek esan dute ez, baina ni optimista. Igozkiderian zoinden eder itzala, maitea mintzo zira plazer duzun bezala, egiten duzula mila disimula ignorantzirela, erraiten duzula berzetaik naizela, falsuki mintzo zira. Eta ikurriñak gure atzian. Mutil gazten lerden hau Toni da, Toni Uarte. Toni, zer moduz? Bueno, bi hitzetan zure historia kontaguzu? Bueno, fite, mutil gazte hau ez da ingaztea ere, baina bueno, hemen jaioa, eta gazte nintzelaik, guraso erabaki zuten Euskal Herria itzultzea, eta guen dela 8 urte, berriro Ameriketara itzultzea erabaki. Bueno, Euskal Herrira itzultzea erabaki zuten gurasoek, han bizi izan zinen, baztanen, bizi eta lan egin eta ostatu bat ere bazen duten, eta gero halako batez, berriz ere, Ameriketara itzultzea erabaki zenuen, nola? Oraindik ez dakit zergatik ez, baina zerbait faltan ero, eta hori da, ez. Ja 20 urte ziatetxe hor izan genuen amaiurrenez, eta gurasok eta han daude guainik, anaia eta arreba ere bai, beren familiekin da. Baina ez dakit zerbait falta, edo hau da niretako sorlekoa beti tiratzen dira, eta hemen gaude berriro. Bueno, mutiko gazte bat, 18 urte baizik ez, Xanti, Bidart, Oteitza, 8, 16, 22, 64 deitura euskaldun dituzuzu, Xanti? Baina Amerikarra zara. Bai, Amerikarra. Hemen sortua, txinon. Hemen. Eta nolaz egiten duzu hain ongi euskara? Aitakin beti etxean euskaraz eta mantenetzen da hola, eta gero udetan beti Euskal Herria, uda guzia, eta aitatxi eta matxikin, bestan lagunekin, eta hola.
2 hilabete baino gehiago pasatu dituzu Euskal Herrian. Bai, Festaz festa, kontzertuz kontzertu. Hoi da, bai. Bizi behar den bezala. 2 hilabete terdi. Eta, bai. Osasuna zalea, Osasuna zalea, bai. Real zalea ere bai, Osasuna gehiago, baina bai. Osasuna gehiago, pilota zalea, Pilota zalea. errugbia jokatzen duzu, Hoi da. eta hemengo euskaldunek esperantza badutela erakusten dute zure gisako gazteek, ezta? Kristen plazerra izaiteko euskalduna eta gaztea. Seitu behar da tradizioa. Ba, segi, Xanti. Nola lortzen da? Joi, etxaloak. Nola lortzen da 10.000 kilometrora honi eustea? Bueno, belaunalditik belaunaldira zailagoa da. Zuztar horri eustea. Jada hemendik gara inorrezta joaten, eta hangoak asko hilak dira, bizi direnak berriz, lehen belaunaldikoak ja 80 urtetik gorakoak dira, gero eta zailagoa da, bistan denez. Pertsona batzuk garrantzitsuak dira, eta badira batzuk, gutxi batzuk, erabat ezinbesteko direnak. Esate baterako Maik eta Janet, hauen implikaziorik, ahaleginik eta sustengurik gabe guztiz ezinezkoa litzateke hau guztia. Beno, esan dizuet, Maik, eta berak esan digu, Maik behi artean hazia dela, 19 urte zituela hil zitzaien ama. Eta golpe ikaragarria izan zen, ama galtzea beti da golpea handia, baina gainera behitegia saldu egin behar izan zuten. Zergatik? Bueno, alde batetik, aita analfabetoa zen. Lanean bazekien, baina idazten etzekien, irakurtzen etzekien, kontuak eramaten etzekien, emazteak eramaten zituen kontuak, eta emaztea hiltzenean ezin zion negozioari eutsi. Eta beste alde batetik, 2 seme zituen, Maik 1,82 gizona da, sekulako gizon puska, eta Maikek mutiko eskor bat ematen du, anaiaren ondoan. Anaia 2 metrotik gorako kankailua. Eta haiek 2 mutiko gazte, biak ikasten unibertsitatean, eta haien ikasketak ere ezin zituen ordaindu, behitegia saldu gabe. Beraz, saldu egin behar izan zuten, eta hor eten handi bat izan zen. Eta orain gertatzen ari dena ikusi da, badirudi, gaur egungo bilakaera izaten ari dela nolabait aurreko belaunaldiekiko zorra kitatzeko modu bat. Bakersfieldeko behitegian eman genion gure erreportaje honi bukaera. Bakersfieldera etorri gara, bidart, behitegira. Maik, Kaliforniatik aldegin beharra, Kaliforniatik ez, Txinotik aldegin beharra izan zen duten, Kaliforniatik Kaliforniara, 2 orduko bidea egin dugu. Eta hemen zuentzat, behitegiarentzat askoz ere baldintza hobeak dira. Hasteko, lur handiak,
12-13 hektarea badituzue, eta erraztasun eta egokitasun handiagoak. Txinora zen gehiago posible zeren eta sohera letxeria ziren eta etxeat sartu direlaik eta Los Angeles handitu delaik, ordean txino hartu izan da, eta John ordukotz eta 2003an unat eta mugitu ginen, eta ordukotz han hiru lekutan ari zen lanian behideizten, eta paska dena kanpotik erosi behar, eta ez zen gehiago posible, egoitia eta behar den bezala ibiltzia. Beraz, hemengo behitegi honez gain, beste bi leku ere baditu Jonek eta etan ere ari da, Beikaspilen berian, haietan ere ari da. Txalak, behiak, milaka buru dira, artoa zuek ere egiten duzue. Jonek egiten du berak bere beste hemengo eskodun arraza, erdi italiano, erdi eskodun batekin egiten du artoa, ogia, alfalfa, denak, eta gero aparte, lekuntarik aparte egiten ditu almandrak eta pistaxiak. Zuek esnetarako behiak dituzue, baina gero haragitarako ere baliatzen direnak. Bueno, hori da, letxeria, guk letxeria erraiten dugu, negozioa lehenik da deiztia, eta gero ez direla gehiago on esneentzat, orduan baduatze haragitako eta hori da hamburguesen dako. Ez da txuleta onena eta izan, hamburguesen dako eta xeatuta iteute. Eta ze arrazatako behiak dituzuen? Hemen Bakersfielden dira xurita bretoinak eta Holstein Friesian xurita beltzak. Eta gero Dakotan dituen horiek dira Jersey, eta guai azken zomek urte honetan ito dute Holstein, Jerseyri nahasi, eta gero heldu da behia beltza da, ez da hain handia, ez da hain beste jaten, eta araberan jaten duenen araberan gehiago esne maiten. Orion, eta dira sohailak hankaz eta ongi kombinazio hori ona da, jakin dute. Gero erakutsi behar diguzu hor duzuen makina bat? Bai, Euskal Herrian egina? Hori da. Eta makina hori baliatzen duzue, behiak altxatu, eta azkazalak mozteko. Ez dakin behietan azkazala erraiten den, hori egiteko. Euskal Herrian dena. Euskal Herrian egina da makina hori. Naparra. Eta izena ere, hala du, hanka. Hanka, eta gizona, una torri da behin baino gehiotan, Adrián González izan. Nafarra, Bai. Eta zu ama hemen sortua, aitak behilezten abiatu zuen hemengo Estatu Batuetako lana, zu gazte zinelaik eta ama galdu zenutelarik aitak saldu zituen behiak, eta orain ara, Kalifornian eta Hego Dakotan badira Bidart izeneko behitegiak eta zuen arrazak aitonaren ofizioari lotuta segitzen du. Eta gero, John bere ama, Janeten emaztia, berare letxeria ekipi batean. Johnen emaztea, Rosa Mari. Bera, ene emaztia de. Zure emaztea. Letxerian sortia zen Janet. Aita azkarat etxartekoa, eta han ere beti bazen etxartean zezen ona, eta beti behiekin, eta Janeten aita biziki zen behekilakoa. Ordean, Johnek usteot odolian badun hori. Ez niganik bildia hainbeste, baina bere aitatxi. Makina hori erakutsi behar dituzu, Euskal Herrian egindako makina hori. Hauxe da, Euskaldunaren makina, Maik? Bai, Naparra. Naparra. Eta hori, manera berria da, hola guretako, guai dela hoi urte, leheno etzanta maite gukuen. Eta guai hune azpiti altxatzen du eta gero
hanka bakotxa hobeki daula, eta beek ez dute sofritzen. Eta lan egiteko ere erresago da. Hori da, hain ez erresago, lan hori egiten da. Pentsatzen ari naiz behar bada orain hau entzuten ari denetakoren batek esango duela, hori guk ere badiagu, ez diagu Amerikara joan beharrik. Guk ez ginuen hantik etorria da. Dena hantik etorria. Guretako placer zen ikustia hainitz eta esneteeko makineriek alemanetik heldu ziren leheno. Eta deizteko makinak eta Alemanian. Bena hanka hau eta eskualetik edo da. Beno, bai, benetan estimatzen dugu egin diguzun harrera, gure lurra kongresuan bildu diren laborari eta abiltzainek ere estimatuko dute segur, eta mil esker eta beste aldi bat arte. Bueno, hauxe da Mike Bidart adiskidearen bitartez bildu duguna Kaliforniara egindako bidaia horretan. Mike ez da bat ere kamerazalea, ez zaio gustatzen jende artean eta jende aurrean eta azaltzea, baina Euskal Herriko laborari eta baserritar eta abeltzainen eta aurrean emateko zela esan nionean berehala eman zuen baiezkoa, nik Janet eta Mike anaiarrebak bezala ditut eta benetan maite dudan jendea da, eta hemendik helarazten dizkiet, ikusiko dute internetez, eta hemendik helarazten dizkiet gure eskerrona, besarka da, eta zuen guztion eskuzartak.